Gitarra jotzen ikasi hauen bere kabuz 14 urte zituela, tarrezkero musika talde askotan ibili da Carlos López Carlote aretxabletarra. Nalta fola taldean lehenengo, Vietcom 78 izenekoan gero, eta ondoren etorri zian Crab, Hawking Sax eta beste hainbat talde. Psikobili estiloko Screamers and Sinners taldia sortu hauen orain dela 10 urte beste hainbat lagunekin batera. Gaur egun, Jago Domingorekin, Ibai Akizurekin eta Robert Gurtekin osatzen dau laukotia. Gitarra alboratu eta kontrabaxua da arrezkero bere instrumentua. Hori ere, bere kabuz ikasitza. Carlote, zergatik kontrabaxua? Ni musikakin beti zen oso kuriosoa. Entzun izen do gauza pilo bat. Eta bueno, indala urte batzuk, hasi nintzen juten asko rockabilly eta psychobilly kontzertutara. Eta hori, ez da gustau zen jaten pilo bat, eta pentsonen basatik ezin olako talde bat. Olako hemen inguruen besta gainera ez dau. Eta kar, psychobilly talde bat itxeko hemen inguruen besta kontrabajistak ez dauen ez, hasi nintzen kontrabaja jotzen. Eta YouTube izan da, zure irakasle? Bai, kontrabajoa YouTubeetik, bai. Gitarra be aspaldik ezin hauen, nire kontuik ezin hauen, YouTube ez, baina, bueno, dana belarriz eta... Baina kontrabajoa, bai, dana YouTubeetik, gero liburun bat erosin hauen baitxa, eta ordu asko sartu. Eskrimos hanzin, zek eitzen dagoen musikia ez da oiku hemen, debagoienian, zeke bultzatuta aukeratu zeben, hau seguroten, eta gaina gurut honekin nahi. Hori, hasintzen kontrabajoa ikesten, handik urte betera, kantutxo pare banoken ninja ja, eta hasintzen ja, bueno, desente jente sautzen hau hemen inguruan, eta hasintzen horrei komentatzen, bai Jagoi, Txominei, Eneko eta holan, bat unigu ginen apurtxo bat, eta hori be guztogakien ideia, eta horrekin. Ordu batzu sartzen dituzue dudabarik hemen lokalien, baina lantegi izan bai, ze lantegi baten egiten duzu lan, baina eraberian, badauketzu musika estudixotxo bat bai, hementxen bertan, martxan dau? Bai, martxan dau. Azken 2 urteetan, 3 urteetan oso erritmo askoz bajoa bien nabil. Dedikazio asko bieda, hortarako. Ordu asko, bai mezklak itzen, taldiekin da holan. Eta orduen ontsa ez nabilen beste hortan. Entre lana, taldia... Ez da samurra dana, ez da? Hogeita labordu dako, ez da zure egunepe. Hori da, eta azkeninen bai, pentsonamen hori ezin ditzela bilu ez da horan. Eukina baina asmoa indala urtiak, haber estudixoa zabaldu eta haber hortara dedikau eta baina oso zaila ikusten hauen. Oso zaila kartera handi babi oso, eta parte hasieran kriston inbertsioa baitza. Lana politxa da, baina dedikazio asko bioso. Zelako taldiak bestela, pasadia hemendik zure estudiotik, oinartien? Pixka denetik, baina bueno, hemen inguruko... Bertakuak? Bai, hemen gehienak Debagoieneko taldia ziren. Debagoienekoak eta gero baitza, karo, ezin ziena permitiru baitza, igual estudixo profesional batera jutia. Hasiera baten hasi nintzen nien, hori, ni beik ezten hauen eurekin, euran nerekin be, ataral zabion maketatxo bat o lo que sea, horan be bai, ordan jubarik balixo dauen dirua estudixo batek. Eta holan, bai, inguruko taldea, dana punk, estilua, de todo, baina... Momentu zitxita, baina giltziai bi buelten mumarik, ez da? Ez, hortxe gabitz. Asko erabiltzen da baitzago gure gauzak grabatzeko eta holan. Eta karteleko beste talde batzuk grabauzen ditugu, baina beste ritmo baten. Ja ez dalen moduan egunero hemen sartu eta... Laster urtengo dauz, zeuen azkeneko lanak, odolkiak ordainetan taldeakin partekatuta atara dozuena, zelakoa da disko hori, eta zeatik odolkiak ordainetan taldiaz? Ikusi bada beste talde bat kontrabajo askotzen da biena baitza, eta koinziru gaben eurekin dola urte batzuk. Eta laguna diez, eta beti oki izen dugu guako lasose batera itxeko. Eta justo ontxe pandemia kaka honekin, denbora zegoen ginen zekoen kantuitxo batzuk hor prestauta, eta ingo bakoitzak 6 kantu eta konpartido bat ingo. Eta disko honek daukena da, Euskal Herriko disketxe batekin atarako benez, kantu gehienak euskaraz inditugu. Beste diskotan inglesa eta asko erabiltzen du baitza disketxeak europeoak izan dira, normalian eta... Baina guen hori berezgarri moduan euskaraz dira kantuak eta... Laster izango da eskutan, desietan gainera, zorre, hilabete batzu jasain zauzen, no ze urtengo ez da? Bai, Durangorako etzan heldu, baina ontsa urtarrian heltzeko da.
Gaur baina, Sakamantekaz, bigarren diskoko kantu bat eskainiko dozue, hau da, Ospitaleko rock and rolla, eta pluralian esan dut, izen be, Jago Domingo lankide esango dozue lagun. Baina joten hasi aurretik, hemen jolas bate izaten dugu, trukak eta jolas hain zuzen be, ez tozu badakin, kontrabajo ez tozula zuk puakin joten, baina jakine badakit, makine bat ibilitzuzula, gitarria joteko. Orden, neuk hartu ingot, emun ingotzut, hartzen baldin badot, edo ez, hori zeure kontu, baina dana ondo. Hau zuretako. Eskerrik asko. Eta justu badauketen beste pua bat, beste talde baten biltzen az gitarria joten, eta... Behitxu, zein taldekua da? Bietko 1908. Ondo, harto. Karlote, eskerrik asko. Asko zuri be. Plazerra. Aditxe, bai. Dena irezteko